Dato ze minutu eta anek zalantzatxo bat argituko digulakoan nago. Bai. Ez zane. Nik ustetan no dauken zalantza bat gure unerokotasunen. Dala, zein izango zan, gure arima bikie celebritin arten. Bez, nik eunero jaikita lehenengo galdera, hoxe ike jonde burui. Bai. Zein izango litzeke jar? Kusko dau. Ja. Bioien baizut, gaina testa motza da, bioien baizut. Vale. Euskal celebritiak tartean daude? Bez, estatu batuta jungea. Oi. Beste webgune gorri horta. Ze hizkuntzatan dago testa? In English, Ai, based on your perfectly planned brunch, who's your celebrity soulmate? Ondo, Hola, mejor haudete. Hombre, Duolingo azkenean. Duolingo, bai, on txiki hori, hauna izan da azkenen, Bai. Bueno. Bordon, zesate igu? Inglesa ulertzen ez ez ni bezala. Bueno, planeuko deu, brantxeagoa zela, brantx bat, oain modan dau, bakizue brantxe da, breakfast and lunch. Osondo. Toma. Hau da, gosari eta bazkaria. Amaikatakoa de toda la vida. Gosarik egin behango bazine bezala. Bale, osea ez gozaldu eta zuzenean... Zuzuaz, amaikatako ikea, amaikata no segun. Adibidez atzone laun batzu juntzien brantxe ikea eguardiko ordu batetan. Bueno, netzatoria bazkaria da. Bai, baina berez brantxa du plantauta, oi, amabik aldea hola ikeko. Bai, amabik aldea eta ja... Gosari behandu, berantiar bat. Hori da. Orduan, bueno, brantx batekia jungo gea, elegituko duzu zuek nun, zehan, eta esango izue, zuen celebrity arten arima bikie, estatu batu barra. Vale. Celebrity, estatu batu barra, zein izango dan. Baina urruti xamarra, ez? Urruti. Igual jepeto etxeko lana jarriko izkiotu rengo bateako. Vale. Zumaritzei bilete batzuk, estatu batuta. Ja. Madre mía, ja, presupuestoa asko eskatzen. Bueno, zuzendaritzako eskatzea, tio. Eskatzea libre da esatean, ez? Entzun dut que hay recortes. Aurten? Hemen? Bai. Hore noiz, zuri esaizua? Bai. Eta ze pasa berda. Baina lasen. Kalea, gu. Zubi ezpiagoaz. Ja. Bai. Ez, horrelakorik ez diat, esan. Seguro. Seguro. Silla bat salduko dugu bintzet. Aunque sea, o armario. Taza bat firmauta. Tazan bat, o zerbait. Salduko dugu. Hori igual bai, agotako bat. Bai. Zozketatu ezakegu agien bat. Zozketa ez, diru ete behar dugu. Eske justo gero ere ingozat bat ustet. Leire, ez. Zati gero taza puskatzen mazu peste bate hosi berroko, eta de donde? Rekortzeko alin badare. A ber, bai, inbardan ala taza berri bat. Bai, anerentzako ja badator bat. Egia. Baina olakoa. Claro. Que hay rekortes, txika? Oi, karri daiko bakoitzek etxetik taza bat. Garai baten silea bakoitzek etxetik ematen zona, nire amaksaten zela. Oi, ama. Taza esan dezula. Lehenko baten hemen gukin ontzan bat janire marabillosa fantastika. Bai. Egon baten inon plan bat behakin eta gure beste lau batekin tazan zeramika pintatzea jutea. Behakin zon plater bat eta taza bat oso politetan nik esan bueno, niz motiba barra imestez, lehenengo aldi ezan, eta esan bale bat taza bat pintakoet. Ojo. Zer gauza itxusi gehiu zan. Bai. Argazki behitu. Nik egunero horrekin kosaltzen dut, zeia kariñoa diot. A ber, argazki. Maio da, oso itxusie. Ja, uste non oso politxe zabartzen duna. Eske, hemen gomendio bat, egun ematen juten mazate zeramika pintatzea. Pintatze, osea, ja taza inda da. Bai, taza dau inda. Eske ni junitzen eikea taza. Ez, gu pintatzea. Ta nera eta parreikeit oso rustiko omen da. Bueno, Miguel, zen nahi duzu. Eske, nizen be. Kolorek, gai, buk pintatzea bakarrik, bai. Kafe hartzen genuen bitarten, pintau oso girly. Oso girly, egia da, bai. Eta kolorek, dare, potezitotan ematen duela danak askoz pastelago bezala diela, eta gero dau beste ruletilla bat ikusten dela labeti pasago ondoren ze tono gelditzen zaion, ze alda huiken da. Orduan, juten bazate kolorek aukeratzea mesedez ikusi ruletian, osea, labetik pasa ondoren. Zte, ni fijau nintzen, potetan ziela danak superpolitek, dana pastelitok eta hola urdinar, azul bebe, no seke, danak kriston politek. Labetik atea, naranja kriston fuerte hau dinez, aki zertan. A ver, baino zer da, tio. Joe. Ez que, ba hoi. Argazkien nahi deu. Beongoa.
Baina, edo txagarri da. Leire, ja esan duzu. Ez que nik proposau nioan dendako tipai diseño bat, netzako berez, super simplea zara, eta no, es que eso es muy difícil, no sé qué, eta ni, déjame, cambia, vale. Cambia unon, disgustua inon, eta gaina itxusi borrokatu batea da. Eta baina unero hori ikusten. Baina, bueno, itxusi eta zurnetazio oitu ite omentzea, ordon. Ordon, ja. Ke ba, ez da itxusi Bigarren bat izango. egiteko aitzakia, eta listo. Hoi da, nik pendiente dauket. Nahi gabonetako opari hori da. Abeitu. Bai, tailer batea zeramika pintatzea. Guai dau, ni junitzen ez eitea zeramikako tailerrea, da, alo, aize ondo. Baina ni naizen perfekzionistakin ze estresa. Zitela ondo gaitzen, baina ez ondo gustatu ziten esperientzia. Posten gara. Bueno, haizu. Ez ni bezala ordun. Leirea. Hombre, a ber, nire tazak ez die politxanak eta kolorekin iguala pasaziten, pintau nula kolore baten eta beste batzan. Zatik etzion ondo markau, eta guk ruletilla hori, genduken, bai baziola ikusten zala, baina potek oso igualak ziren, kasi. Eta orduan nik arroxean hain undan aran jartu nun, baina bueno, ez da ez pasatzen. Bueno, lasai egonan ez, mendi gutxira izango duzu katilu oso elegante bat, kolore oso eleganteekin. Osea, lasai egon. Berrie. Berrie? Nahiko beroko katilu bat. Baina hau. Claro. Bale. Kolore, bale. Hau ez. Hemen estudioan 3 dauzkagu lasai. Beste bat iritsiko da. Bale. Eta gure izango da zuretzat. Bale. Oso ondo. Bai. Nahi tazak asko usan zaizkit. Osea, joten naizen den datata hola, lehenengo begie beti tazata jutentzat. Eta Leire beste gauza bat eskatu zuen. Bai? Bai. Zuk ere nahi duzula taza bat zure argazkiarekin esan zenuen. Barrun daukala argazki. Hori da. Beran daukala. Baina ze argazki. Zure perfilekoa? Txulita. Selfie bat, ala? Bere perfilekoa idatzi diot grupon lehen, ze txulita, ze guapa. Ai, ama, txikiz, eske beida zazu hemen dau. A ber. Hau da, Janirekin zauna superpolike, amona egintzion, amuma jartzen da. Ai, ama ze polike. Katilua? Ez, hau da platillo bat. Beitu. Ta platera behiak indo? Ez platera indaukezu, pintau. Artista. Gero beste launtxe batek. Janire oso polike, Bai. Entzuten nahi balimazia. Beste batek dala katukin obsesionatu bat, katu bat intzon. Hau da gatzontzi bat. Plateren? Moñoñito. Gatzontzi bat. Osa, danetik daukezu. Beitu, Jesus, osa hori egiteko? Eta gero, ai ama eske da un horror nerea, tío. A ver. Tan, badator. Claro, es que, recalca... Bueno, ya nerviosa garri da. Kolore pastelak dien zoragarrik. Vale. Baina guain, gehiago zailo brillo itxusi bat dana idala horroroso. Claro, ematen diena claro, kanpotik. Nire estiloa zan da, pintatzeko ontzan superpolike, hola, pintau bar genuen esponjia batekin bezala, Aha. Hola, desgastautako tono bat bezala. Matea, eta bain brillukin, ez? Eta, oain? A ver. A ver, Bueno. Ez, da horrible. A ver, egia da, ikustezula Janirena, por ejemplo, nei. Es que... Izugarri gustau zatela. Baina hori da, bueno... Rústico. Hori da, betxu, nik TikToken da ikusten ditut bideo asko, juten diela bigarren eskuko den data taula. Beida, prozesun, ze politxezien kolorek. Bai, egia da. Egia da, hor, hobeto da. Claro, askoz. Joda, eta matea da, eta hori politxezan. Indar gutxiagorekin. Hori, Leire esaman izuna. Nik bideok ikuste ditut juten dila bigarren eskuko den data eta eoztan ditue antigüedadek eta olako gauzak esatazuna. Hau ze gauza itxusie. Baina igual dekoratzeko gauza bat. Kandelabro bat ata baten formakin, eta esatezu gauza hori, eta gero ematen die pintura kapa bat ezakitze, o jartzen du ez dakit nola zerrekin kombinauta, eta oso politxe. Hau! Horrek potentziala duke. Zuk potentziala ikusi behar dio zutaza horri. Bai. Eta eunero alimenta goiten zaitu. Hori dala importantena. Gaur horrekin gozaltu, eta eunero gozaltzen dut horrekin. Alimenta goiten zaitu, así que ya está. Bai. Hoxen. Bueno, nik eakutsiko izan taza. Venga. Hemen Nola. dauket. Ez du egin zenuena? Bai. Ezakit dauketen gero nola gelditzu zan. Baina... Nola gelditzu zan. Claro, lehenengo egiten da, karo, kasu otan, ez dakitzuk handik aste batea o 100 eta jaso beharra izan zen, bai, laben egosi egiten dioik. Ba, nik bai, karo, nerea momentun argizarekin, buztinekin egindakoa. Bai. Eta hori sekaben behar da, labetik pasatzen du, eke da hau, buztine, oain dio busti ez deola pintau gendula,
eta gero ja, hori koloreke aldau egiten dira, eta hori dana. Orduan, bada sorpresa, de repente handi bi astea, esatezu, ok, bueno, ez juzgau, vale? Baina, Ale, nire eta gero, hoi da precioso. Jos? Bueno, gero kolorek egia da, ok, esku zein da, nik, hola, eskukin, tak. Ja, eske, hoi, eske... A ber, baina ni buztinein dana aurretik. Batxillerren da, hola, bai, nire auken ze bat klasea, eta volumena deitzen zala, eta guztine egiten gendun. Zer guai. Artistiko ikasten zeak. Artistiko indezuzuk? Bai. Bai. Nik uste Miguel enbiditan dago lan, Agian beste bat egin behar dioztu. Hombre, bane amak jarri do telebizio gaineko apalen. Tani, bueno, a ber, haimesteak horrezta. Osake. Baina, zein nintzen zaten? Kolorek aldatzen diela eta hori. Eta brillantea... Galdu itxendo. Hor matea politxago zeon. Baina, bueno, pentsa behar da... Taza horrek atzetik dauken histori edala, bat launekin, Bilbotik. Hoi da. Bazkaldu gendun ramena super ona zeola. Hoi ona. Ez dakit inoiz jande zuen. Bai. Bua, super ona. Bueno, bai, behitu enberren gare plana, escape room egoizaz, eta bazkaltzea. Ramenea. Jo harriken ramena jatea. Sentitzen ari nintzen, ja, izan imertzuen. Ni jartzat kotxea. Venga, Joar. Esei, asien tonta, ala. Bueno, Donostia trenen jundek, Bueno, aiatzen bai. Kontau dituzuen gauzakin, ni espaldien aiztaren ibili eta gogoare juntzat pixkat. Estazio berria ikusi aldezue? Bai. Nik obretan. Obretan. Bi arregian ikusiko dut. Bueno. Bai. Ara? Eske Donostia zoaz bihar? Bai. Vale. Bai, Ez kuriosidadea. Vale. Edo ez dut ikusiko, ez dakit. Igual grosan jaitxiko zea. Baina ordu pasako litzeke. Ez nahi zortik pasa ere ingo. Joar estazio jaitxita, hola, lurrea bi. Tena ikusi estazio. Euneko bukau hartza ez zet ikusi nahi. Hau spoilerra da. Bueno, ez dagoen itzegin Donostiako geltokiaren inguruan. Vale. Bestela ja... Asarratzen nahi da. Ez. Neri ez direki hemen... Bueno, tema aldaketa, Joar, bat gehi bat? Galdera trampa. Ez, baizea. Tema aldaketa. Tu, despistatzeko? Vale, bi, ala. Bai, jazta. Vale. Edo ez. Bai. Edo zazpi, segun Roserra, no ikusi balin bazan duen. Jodean, 1 más 1 son 7. ¿Quién te lo iba a decir? Tirin. Ba, hoxe, jazta. Ati honek kuña baterako ematen du. Asi gea. Kuña nerrils ez. Kuña, bale, hori hobeto iruditzen zat. Bai. Sare sozialetan beharren, gure entzule oik hor horrenak finek, bai. Noski. Irrati entzuten duen antzako. Bai, ondo. Zer, haiken due, batzuk eduki premiuna izateko ez dakitzer. Hoxe. Hemen eduki premiuna irratin bertan. Hombre. Ez sare sozialetan, Hemen. Bueno, sare sozialetako ke maitxe zaituzteu. Hombre, baina noski baiaz, baina irratitik pasatzen dira asko. Baina oiki oiek ordarenak original da irratien. Hombre. Hoi da. Bai. Bueno, ane, bat testa. Bai. Test bat ekarri diguztu. Horren sintonia bai edukiko dugu, testen, ala? Bai. Iru dauzkeu, asik nahi zuna jarri. Ja, eske berriro, ala. Jarri lehenengoa. Ui, eta nun daude. Ai. Asi. Zuzeneko arazok. Ane, bi gehi bi. Bi. Lau. Gaina lau, pentsatu dut, bi. Baizu, nola garen, Nola garen. Ja esnatzeko ordu bada. Zapatu eda. Bueno, nik uste... Pasta mordoa jandeu, ni behintzet. Ja, tripea dauketela bete eta inda. Te hartu dut, erra. Ona, nahiko beroko tazta. Txai. Late? Ez da late, txai normala. Ez diotes nahi bota. Oida kanela? Gauza pila, txaiek. A ber, bueno, denbora aukeu ez? Ja. Ubikozu, audioa? Bai. Vale. Txai. Vale. A ber, txaiek dauke te beltza, kanela, jengibrea, kardamomoa, klabo, hiltzea. Como? Klabo? A ber, usaio deket? Baina hori...
landare bat, no? Kanela iger... A ber, galleta apurre dare horre. Kanela pila bat igertza zaio. Kanela eta piperbeltza. Bai, usai hona, oke? Eta hau, esnekin, bua. Eta olo esnekin, batez bua. Neri arraro egiten. Increiblea. Ura, hola, eta gero esnea. Bai, ez? No? Bai. A ber, reinaik ez zu baitaren. Nik askotan igual etxen txaie, erosten dut belartxotan, edo hau txene badau. Askotan, modu ezberdin eta eosi daike. Baina, bueno, belartxotan, infusionatzeko beste gauzatxo hortan, eta esnetan zuzenen infusionatzen duzu. Baina nahi badezu, nik hartu izan dut ure eta gero txorretoa. Ja, hori pixkat. Txintxirri pixkat. Esnena. Eta osona. Bueno. Osona. Bai, pek. Leirek esan dut zera. Pek. Pek. Bueno. Eta gero esango izuet, nun osona eoten dan, ze gainada, Jesus, kate haundi baten osona ikan due. Adiós. Bai. Horregatik ez dut nahi. Bale, gero. Ez dut esan nahi, baina horra dibez oso ona dau. Bale. Eta bilabarran hau, taberna ez, kafeteri, guain espezialidadeko kafeteri pila bat dare. Guain ateatzen nahi die pila bat. Eta holakotan, probatzen jo nahi dut. Donostin, hemen ingurun ez daukago asko, baina Donostin Bilbon lanen ondon bat jarri digue, humarran hau, komertzio txikin alde, hori dana. Oso ondo. Bai. Egin goizuet reseña bat. Zeitzen naiz, txistu atatzen naiz, salibatzen nahi naiz. Bale, Joan, sartu kuña, hortaz. Venga, guazten. Bide ertzean. Teste zoroa. Everybody makes mistakes. Everybody has those days. 1, 2, 3, 4. Everybody makes mistakes. Everybody has those days. Everybody knows. Hau ez denuen sartu ala? Bai, askotan sartu, baina jarra da. A ber, baina Rihanarena Janirerekin sartu genuen. Vale. Eta bestea, hau Hannah Montana da. Hau Hannah Montana, bestearen beti. izena ez no esatera, baina bueno, bestea... Avril Lavigne. Hori sartu genuen, eta hau faltatzen, ala? Hau jarri ondo, baina jarri deu. Hombre, ja denboraldi goazela, denbora emanik naiz mikrofono kontra. Denboraldi, osea, bagoaz, ja, aztek. Baina. Kanta hiru bakarri dauzkeu. Así que errepikau. Ja, bai. Vale. Baina hau da nere favorita. Hannah Montana beti. Bueno, esan dauna, brantxo bat ekiagoaz. Oine, bada, betxo guantxe inken aiken bat. Orduan, zein hasiko da? Arri-horriar. Oso visuala. Oso radiofonikoa. Bai. Vale, nikengo dut komentario. Pentsa zenbaki bat eta jazta, bestera. Vale, bat edo bi, vale? Bakarrik, batetik bostea. Ja, eta gero ez duzu asmatzen biok. Venga, bat edo bi. Bat. 3. Baina, bat edo bi, 3. Bale, postekin nengo. Bi esaten donik bat esan dut. Aitzen. Leire. Vale. Jo, arri-horriar hobeto zan, tio. Venga, arri-horriar eta nik ez egingo dut. Ez ja, komentauko dut. Bai, zenbatea. Bia, ez 3 berkau. Jo, Bestela, iken atatzen daunen esan ze atatzen daun. Ja, baina. Radiofoniko bihurtzen. Vale, venga. Bat, bi eta 3. Arri. Jo, a ver. Baina. Da, berkau. Ez arri-horriar eta gero da, berkau. Vale. Bat 3 arri-horriar. Vale. Arri-horriar. Papera. Arria. Vale, Leire bat. Vale. Arri-horriar. Bik guraizea. Zerez. Arri-horriar. Joarrek guraizek, Leirek papela. Bat eta bat. Arri-horriar. Leirek arrie, Joarrek guraizea. 2 eta bat. Ya está, ez? Ja. Ja baukau. Vale. Vale. Doblete, es que hobena nahiz. Ezik nahi zonztu astea. Bueno. Leire. Gase nire eta bajango dut horrela. Vale. Nahizu pasatzea? Lasai. Zure izen estatuatuarra, kasi guntzat. Joar Steve dan bezala, zu Ashley olako bado, Lindsay o Kimberly o zen nahi duzu? Ashley, errexo nahi dutzen. Ashley. Bai!
Ay, ama. Ya está, Ashley. Ya está. Ash. Thank you from the bottom of my heart. Mensaje hori, Luciazuna. Eta ez dizu erantzun haindik lotxagabe horrek. Oain bakizu zein don lotxagabe honek. Bai, santzen igun. Pagau inbartzaio bain. Egia da. Saludatzeko, ondare. Bai. Sí, hombre. Eta gero ingo du adimen artifizialak egin seguro, eta hor tima bindizue. En fin. Fama zer da neburu eiotzen danen. Desde luego, ane. Bueno, a ver, Ashley, Venga. nun egin behar duzu brantxeri, noa jongo zea brantxeri ikia. Rooftop batea, hau da, azotea batea, oso fancy, oso gau ez da, baina, bueno, pixkat argazki ez da oso ondo elegituta. Piknik bat eingo duzu jardinen, ondartza jongo zea, brantxeri ikia, edo diner baten. Dinerrak die, beste estatu batutan daren kafeteri mitiko hoiek daula kamarera beti kafekin. ¿Quieres que te ponga más, bombón? Holako, pues, oitako bat. Ostras, a ber argazkiez, kepin hartzen dudan hau. A ber, zenek motiten vibrazio bena. Dinerra. Dinerra. Bai. Vale. OG, baitare. Vale, zein izango da zure plater principala, brantxontan? Avocado toast with eggs, hau da, aguakate zea, tostada arrautzakin, tortitak, burritoa, o arrautza benediktok. Igual, lehenengo gai aguakatea. Aguakatea. Bai. Erraskoa. Hombre. Vale. Zerrekin launduko ezu? Ze erarikin? Zumo bat, kolakaue, kafea, o ure? Hombre, aguakatea izan da, kafea bai. Kafea, bai. Oso ondo. Bueno, esan zaik ezun ez etzen duen lazten, Zeran oso ondo jarrita hori. Vale, zein da zure, launduko dizun platertxoa edo ukiko dezuna ondon, pixkat, pik-pik eiteko, aldin behin. Pik-pik bat. Fruta entxalada bat, Macedonia bat, arrautzak baconakin, irugiarrakin, gero, hau zer da? Mixed breakfast. Mixed breakfast platter. Jartzen dola arrautza batzuk, irugiarra, patata batzuk, bi tostada, eta beza, croissant. Hirugarrena, nahasketa. Vale, Ez que nik oindi doket burun, oindik netzako goizze bezala da. Vale. Nik brantxa lotzen dut oindik neko goiztekin, orduan, oi. Vale, indarra hartzeko, oi. Bai. Vale, zuki norbait gehiotorriko alda, brantxori egia. Bai, launen bat, o launek, familia. Significant other. Norbait, espeziala. Zilira egin dizuna. Edo ez, ni bakarrik. Launek, oso ondo. Eta gero, postre jango aldezu, brantxontan. Hori guztia janda gero. Txokolate eta marrubi gazta tarta, red velvet tarta, barkau, elatue, o pastela. Nik uste dala limoia eta merengue pastela. Edo ez. Ez, oi. Zein, limoia eta merengue. Ez errez, oi. Ez errez. Ez que... Ai, jode! Ja ikusiet, baina ez dakitzen da. Ez dakit nik ezein dan. Joa, tio. A ber, bila emertzen dan pertsona hau. Bueno, Leire. Bai. Elene, otxe barizun. Bueno, Leire, badaukeu, zure celebrity soulmate. Ez da Ash. Ez da Ashley, da, galdu dut, Rudy Pankow! Toma! Wow, Rudy! Zein da, Rudy? A ber, eguneroziozo ikasten den da, vale. Bai. Aktorea da, ikusten da arabera, 88koa da, 26 urte, 27 goitu, Alaskan jaioa, 88 neurtzen doz, zualtu ezea eta zeman neurtzen zu Leire? 70 bueltan ustet. Eska hundia da. Ni txiki egitu naiz da. Vale, eta abeito. Eta ez daune omen da Netflixeko Outer Banks serien Gigi Maybank pertsonajea eikeatia. Ez edeko zuzurien. Erra, vale. Pues bueno, beto, egunerozioz ikasten da. Rudy, zer dugu Rudik? Bueno,
Bueno, jartzen do, zue biok ingo zen duela, ba, bueno, oso bikote zehat, estable bat, balantzatu bat. Bueno, ez da asko esmera bortan. Bueno, ba, Rudi eta Leire, Rudi bihotza Leire o Leire bihotza Rudi. Prest gure amodioa hasteko. Ize politxe. Jalo. Bueno, San Valentin pasada. Madre mía. Eba, aurten ez da egon hainbeste boom, ez? Ez zati Bueno, ez dakit. Sin más. Es que... Baina askotan markak eta San Valentin gora, San Valentin bera. Bueno, aprobetxatzen du, Bai, baina instalamentola ez zati rutu hainbeste. Ja, ez dakit, pasaten. No sé. Bueno, pasada, zupena Rudikin ez da zula pasa, baina bueno. Ja. Bueno, Joar, Bai, zure txanda da, Steve. ados. Vale, Steve, nun ingo dezu brantxori? Rooftop, jose zaian, A ver. rooftop baten, hau da, azotea baten, Bai, piknik bat ingo dezu jardin baten, playan, o diner baten. nola dainar. Diner rametiko esan detena, diela estatu betutan daren taberna mitiko zeatan pelikulatan da ikusten dienak, asientuke, hola, bai, Jesus. gorriz, bai, eta beti kamarera bat eutela, ¿quieres más café, bonbon? Eta, bai, Bigarrena esan didazuna. vale, pikniket, playan, playan, ni Bai, jardinen. azotea batean peligrosoa. Bueno, a ver, Vale, a ver. mai baten, jose, baina, bueno. Bueno, baina... Vale, egualdie eta idanak. Vale. Zein izango da zure plater principala? Tostada, aguakate eta arrautzana, tortitak, burritoa, o arrautza benediktinok. Ez ki hola esan da. horror. Ex-Benedict. Burritoa. Bai? Bueno, vale, uste no esan bertze juzula tortitak, zakitze da. Vale, erateko, zumoa, kolakaue, o chocolate milk, kafea, o ude. Kafea. Vale. O ezerrez. Oin kontura unaiz. Kafea. Vale, eta zein izango da gero aldameneko... Bai. Bueno, ondo. Zein izango da zure aldameneko platera? Aldameneko platera. Aldameneko platera. Hola, tal cual itzultzen dut. Side dish, vale, aldameneko platera. Vale, fruta pixkat, arrautza irugiarrakin, o plater bat, bueno, gosaritan jaten dien hainbat elementukin, arrautzak, beikona, patatak, tostadak, pixkat, hola... Fruta pixka bat. Txoen bat, joazon. Ez, fruta pixka bat. Fruta pixkat, oso, Bai. no? Eta gero, zeinekin jungo zea, brantxorikia, launekin, familikin, pertsona espezial horrekin, o bakarrik. Persona espezialarekin. Gu izango Bai. Dudari gabe, Leire. Eta, bueno, postre jango aldezu. Hau da, batetik daukeu txokolate eta marrubi gaztatarta, red velvet pastela, helatu, O pastela hemen, nik uste limoia eta merengena dara, edo ez, eskerrik asko, nahikoa dut. Nik uste nahikoa dela, ja. Vale. Bai, eske burritoak, fruta eta... Buf. Bueno, badaukeu beste soulmate bat, Miedo me da. eta zure arima bikie izango da Drew Starkey. Wow! It's just one of those days. Ez dakigu haure zein da, bilan behar dugu. Aber bere amak ezagutzen duen. Baitu beste aktore bat. Figure something else out. Kasu hontan, hau heldu xogoa, 83koa, 32 urte ingoitu urten, Carolina, Ipar Carolinako semea, eta kasu hontan, drama adolescentetan atera da, bitu, Con Amor Simon, pelikula hortan, eta The Hate You Give izenekon. Eta, bueno, hoxe, ez dakigu, Bueno. eskrimenea azaldu da. Bitu, besteare bai, Virgo izeneko telesail edo zea baten, pelikula baten azaltzen da zeakin batea, Leirenakin batea. Bai? Bai, Rudy eta Drew batea. Ostru, una esliketik aizinela. Bitu, gaina eske, ja nerviosa garri da hartu. Bai. Hasi? Bai, tio.
Jope. Bueno, espero deu, ingo deu afari bat bostok. Bueno, niko hain ere zeingo, eta berna Claro, zein ne. ateatzen zaten. Eta hola seirok. Eta la seio juten gea zita triple baten. Baina zuk nun aukera zuitea? Piknik, zuk? Nik, baina. ez, nik rooftop ez. Ez. Diner baten. Ah. Zuk nun nengo zen? A ber, venga, Al nik aire azkar baten libre, nengoet, no, bale? Hobeto kanpoan. No? Jaderrin bale magare, bi edaukeu seguro. Ba, ez dago zertan leire. Orain, bueno, nahiko txintxo dago. Baina hotza. Bueno, berandu xago ingo dugu, ja udaberria bukatzen ari den neurrian, ez dakit. Ui, testainat eta arazokin gabiltz. Ze pasada. Neie ateazat Rudi, leiren Zein da hori? Rudi. Lapurtu nahi ez Ez, leire, barkau, oin itzen behar dugu. Ezen gea, gure launtasuna ezin dugu, tiro atekatik izan. Jode. Ba, arri horriar. Arri horriar, venga. Ba, Jesus. Arri horriar. Txo, baina ez ematea emar deu. Batea. Batea? Bai, Vale. biok gure izate dugu. Vale. Esan. Arri horriar. Pia papera. Arri horriar. Joe! Arri horriar. Ane! Arri horriar. Arri horriar. Autentzioa. Horregatik ateatzen da bigora. Arri horriar. Arri horriar. Arri horriar. Rudinetzat. Barkau? Leire. Zenbat aldiz egiten atea deu berdine? Horrekatik ateazago bioi Rudi iguala gea. Ai, ama, Sí. ze bildurre. Wow. Ba, bueno. Ez de pasatzen. Ez, lasai. Rudi ez jungo gea Driu, Joan Ez da nere eta estiloa. Gubiok. Hala. Ez nere ere zegi esan, así que listo. Eta beste hori niri tokatu zaidana? Driu. Alberra A ber. kutxillo harrena? Karo, ez ez ikusi zeinan. Karo, ne? A ber. Ez zaio gustau behar, batea. Bueno, izango da... Hau. Ez dut esango. Eskat, dauke Dauke? Paul Branchen. Bai, eske bai. Paul Ranch o Paul Branch, nola da? Ez, Paul... Bai, Igual ez da Paul Branch. Grantz, ala? Grantz, bai. Antza dauke? Ez que ni Badauka. Branch esaten nahi, Paul Branch. Vale, Paul Branchen antza dauke pixkat. Bai, Bai, bai.